Gaurko musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Elorrixora etorri gara. Fito Skins taldearekin egin dugu hitzordua argitaratu berri duten Umiltasuna diskoa ezagutzeko. Gaur gurean, Fito Skins. Biko formatoan abiatzen du bere musika bidea Fito Skins taldeak. Denborarekin laukote bilakatzen dira. Hasi ginen COVID garaian, Mario eta ni. Kontzertuak ezin ziren jo eta holan, da orduen erabaki ginen eitzia bertsina akustikoa lagunentzako. Eta hori lehenko kontzertua jo ginen traktore baten gainean, guapo gonzan. Eta hori gero hor behaz izan bajuaz. Hasi ginen abestiak ataratzen eta holan, eta lehenko federako Mario grabatu zaben bajua, baina gero hasi izan Andoni. Hasi ginen lehenko fedia, ziluro batera, guapo gonzan, da oin sartu dugu fede barri izan bateria, aritzetara. Txabarra esan da moduen COVID garaitzen hasi ginen elkartzen, gaitzen bat hori, apur bat periferian edo esan dugun elkartzen ginelako, San Joseko parke baten elkartzen ginen, kanpuen gitarrekin eta nire orduen txasinitzen harmonikia ikesten. Eta harmonikia eta gitariaz, pulka-pulka hasi ginen lehenengo Fiakra zen bezinok etaraten gehizen bat, Fiakra casi todo el repertorio, hemos ventilado. Eta hori pulka-pulka gero guriak urteten hasi ziren, gura bestizek, eta konturatu ginenerako ja ez da moian elkarro. Sartu, hogaratzen dut izen zala hemen disko aurkezpenerako, Mario Kerrago ebazan bajo batzuk, abesti batzutan, eta eronik 3 bajo edo grabone bat zan jabe bai, hau ja ibili ziren abestiak ataratzen eta holan abestiak ja finkatuta, eta ez hozten egia animatan nintzen bajua sartzera abesti batzutan, eta holan, sartu nintzen. Hasi ziren prestatzen ja disko berrirako kantak eta holan, eta goratzen dut martxo aldera edo Andoni nire anaiak eskaini osten taldien joteko eta baietzko emonean. Gero hasi ginen urri aldera ensaiatzen dano batera eta justo lehenengo kontzertura arte, Funtsalabendako 6an disko aurkezpena Elorriko gaztetxean, eta oin a tope. Me he dudado de mis propias decisiones, me he evadido de la puta realidad. Musikalki punkoi estenatik datoz taldekideak, baina jotzerako orduan giro akustikoetatik abiatu ziren. Hasi ginen gaztetatik hoi altzuten, punkoi, musikia apur bat ezberdina bada, baina hor daugana. Baina gero urteten dana behin dugu, abestitzen artien bai desberdintasuna bada, abesti batetik beste batera, batzuk hori akustiko badie, tranquilauak, más folkerillas, bai. Gero beste batzu makarreok eta siempre nos ha molado. Eta gero baterizia sartu dugunez, bai disko barriko abestitzen dako, eta bai disko sarreko bai bi edo bateriziak inoizun grabauta, eta horrepe abestitzen asko irabazi da. Bai, hori bakarrik, bertsinoak, topera, da gero hasi ginen lehenko abestirik zen Fito Skins, ez? Ez dakit, uste bai ez? Igual, ez dakit. Da hori, hasi ginen pare baten ataratzen, da joten ginen igual gaztetxe batera, karo, kontzertu ziren jarritza. Baitzen ginen kontzertuak, rollo danok zutunik, jota mozkortuta, guapo zauen. COVID garai baterako, era impresionante. Eta lagunen dako gaitxo, bai, eskusa ja erritik irteteko. Printzipio baten akustikoa, gero ja berandu bai sartu nagoela gitarra elektrikoa bai. Hasi eran pleno akustiko, a romper cuerdas, bai. A machete. Hoy lejos de mi hogar, me pregunto dónde estás. La distancia es clave, fue la que nos puso a prueba. Hay que permanece y desaparece en un abrir y cerrar de ojos. Aunque la verdad ya me acostumbré a abrazar sin mirar. Amor, we are in glory.
2023 urtean ikusten du argia taldearen lehen diskoak, Venganza y Perdón. Disko horrek egitasmoa sendotzeko eta errepidea erretzeko balio izan zien. Ba, zakit. Eta zuko goratzen, Gustora, oso gustora. Itxendakoak, baina urte batzu pasau di horien ginenetik, no grau baina hori eta... Ondela, 2 3. Eta esperientzia hona itzen zen, lehenengo esperientzia holan prestu dituen, katxarreando un poquito, eta gustora, oso gustora. Baina fe luzea izen zen, así que... Bai, oso ondo. Jone bane lehenengo kontzertua izen zala Gaztetxien, disko orkezpena. Ba, bueno, horre bai nik, Idoia bebai, eta bueno, disko horretan kolaborau eben, jente guztiza igozan holtzara. Eta bueno, gero hortik geroztik, urrengo kontzertuetan nik libre neukon bakotzien, ba, juten ditzen. Ba, bueno, laguntzera, bi hauei, eta ziren nago ze jotzen abesti guztiak bez, bakarrik bajua zeuken abestixak, baina bueno, gero gutxinaka, baina danak, eta... Gutzen zinen, baja, gero berriro dugu. Hasieran, igo, bajatu, toketan da berriro bajua, beka horbe igo, behar bajatu. Bai, holan. Disko berriaren lehen ideia, bertsio disko bat izatea zen. Azkenean, 2 bertsio eta 5 kantu propio batu dituzte. Banda formatoan jotzeko pentsatua dagoen disko txiki batean. Enzien ginuzen 6, 5 da beste bat martxan, eta kendu ginuzen beste 3. Eta geratu ginen Zugarroi eta Txumbaguamba. Eta nahiko guapo geratu dira, ez dakit. Beti guztiak berzinio jotia, beti guztiak berzinio eta esan genio, vamos a grabar. Gaina akustikoa aldo zuen jamur bat ezberdin. Eta esan ginen, ke hostias, a ver. Ingo guia CD laburtsua, baina ingo gu CD gure abestizegaz. Eta, karo, justo... Eta nazalduko ginen, orduan esan ginen, venga, ingo gu CD normal bat, eta grabauta dena, da gero ja salduko guta hernia. Ni ja sartu nintzen nien taldera, ja Mario Katane bazen ja bateriak, disko berrikoak. Baina bai dautze disko sarreko 2 kanta badauko zela bateriak ja, baina gero badaut beste hainbat estekiz bateria eta kosta baina ataratzea kanta horiek bateria eta atalata dauz eta bueno, moten dagoenez funtzionatzen dabez, kontzertoetan eta holan jendiek erantzun dago ondo. Bai, beste rollo bat, baina esentzia mantenduta nik uste. Nik ikusi dutaz bisak, hasieran 2 hauek, benzinua joten fiakraz atope 2 ordu, holako sobremesa baten hostiel, beraldura arte, Baskal ordutik beraldura arte. Eta bueno, ontxe gero ondo dago, ez dakit, igual beste formatu baten apur bat banda gehiago edo, bai, bizetara desberdin, baina esentzia mantenduz. Taldearen 2 diskoak Aitor Ariño soinu teknikariaren gidaritzapean grabatu dira Lorenzo Records estudioetan. Bai, grabau ginen lehenengo CD-a berekin, da ginen super gustora. Orduan alki ginen, bigarren CD-a bai berekin grabatia. Berak bai baki zein dan gure esentzia, orduen, más o menos conocido, pero bueno, por conocer. Bateria da bajua, gero akustikoak batera, gero gitarra elektrikoa. Arregloak eta hola, gitarra elektrikoaz eta... Eta gero ahotsak. Y luego, bueno, tonterías de que si armónica aquí, que si un silbido aquí, que si... Unos platos... Acababa Aitor, acaba con la cabeza loca. Gitarra akustikoez gain, harmonika da taldearen beste ezaugarri bat. Bai, originaltasun bat emoten dutza. Jenteanak esaten dut, harmonik ez lako guapo, zelako... Eta purka-purka nire hobetzen harmonikakin. Aldote moduen,
Ni bakarrik gezit eta listo. Bale, esan dagoena, jente asko esan dozku da zuen esentzia, eta zaten dugu nien mantentzen dugula esentzia be, asko moto txan ikuste dut, gitarra akustikoa aparte, harmonika, emoten dut zala. Akustikoak inondo, pisetetan da harmonikia, bai. Eta komodu da, poltsikon egiteko da, listo. Disko berrian lagunak izan dituzte alboan, eta bideo horretan badira zenbait kolaborazio, batez ere ahotsetan. Hori alaia pianoa eta ahots batzuk da izatu zauzen. Txotxi bezaingoa aurrez aurren jotzen dagoena, bideoklipeko abestetan jotzen dau, abesten dau, barkatu. Eta gero bai Lazkano, bezaingoa bai eta aurrez aurrekoa, beste abesti baten, minbiziana. Eta gero bai Sancho, Bergarako lagun bat, basamortu hotzan azten da. Iratze bai sartzen dugu Zugarroi Kamon koro batzuk, amaieran. Eta gero Aimar eta Arruk, Aimar ez dutu, po ekipajen sartzen dugu. Fito Skins taldeak badu nolabaiteko irudi bat. Aritzillo ilustratzailea arduratu da lan horretaz, eta berak egin ditu taldearen artelan guztiak. Disko azala, liburuska, kamisetak eta bestelako edukiak. Gure diseinutaz enkarga duena, hasiera batetik da, Aritzillo, bezaingo lagun bat, dotore eramaten dagoena bebai, edo bere diseinuak egiten dauzena bebai. Eta berak hasieratik hartuzkun esentzia bebai, gure rollua, horri naranja rollo hori daukoguna bai lehenengo diskuen, da bai bigarren diskuen bai alegin dugaz mantentzen. Eta, no se, nos kalo de una, eta ez dugu aldatu, lanerako konta dugu beragaz, bai bi diskuen diseinuen dako, bai kamiseta, bai pegatinak, bai teloia bai. Eta oso gustora gaz berak, inoiz edan. Hasieratik egon da guaz, badaki zein dan gure esentzia, nahi haitxosku diseinu makarrak baina elegantiak, orduen es un crack, es un fenómeno. Es un Fito Skins más. Taldeak 3 bideoklip egin ditu musika bidean. 3etan, taldearen biziera erakusten dute argiki. Una vida acelerada, corta y soten, la que elegimos vivir, un rock and roll agridulce y violento. El que llevamos dentro es que yo voté. Hay 1000 noches sin dormir, un inmenso mundo de sueños, contigo compartir. Hori guk ibelbidean egin dugu 3 bideoklip oin arte. Horretako 2 izaro grabau dauz, Lorritxoko izaro, artista, pure artista. Eta 2 horretako bat da disko sarrepua, Kamon abestizia. Hori arrazolan grabau ginen, lagun artien, olako baskari egun baten, eta gu gaiena erakusten. Eta gero urrengo bideoklipa izaro grabau dozkuna da Zugarroi Kamon, nia mufizen berzinuena, eta hori hemen grabau ginen, Lorritxoko tabernan, gure tabernan. Toma batzuk grabaute dauz, tabernarekin bertako inaugurazio egunien, eta gero beste batzuk egun baten gu hor tabernan, hazien un poco del gamba. Bai, eta gero Matar a morir kantan bai, disko berriko edana, indogu be bideoklipa, grabatu dela Dani Eskitzitek. Hori, batez be furgonetaren inguruan dala, agertzen da zelango dizen euro furgoneta baten, eta gero bai bideo grabatzeko egin gendun bezkari bat, eta hori, eta gero bai lagundu ezkune zeingo, dronan tomak egiten bai, ikusten dela kriston paisajeak egin dagoelan, eta kriston bideoklip egiten. Fito Skins taldeak badu berezko nortasun bat, eta kantuen letretan islatzen da hori. Kantu batzuetan eguneroko bizitzaz ari dira, eta beste batzuk aldarrikatzaileak dira erabat. Gu beti erabiltzen dugu gure aldarrikapenetarako musikia, eta zuk esan duzu moduen, horrek die bi abestitzek igual gehien aldarrikatzen da benak diskokuak. Bai, basamortu hotza, Saharako refugiau eskenitakoa. Han bertako egonaldi baten inspirau ginen, Txaberdani joan ginen ara, 10 bat egun, 12 egunan refugiadukin egoten. Eta laguntzen, alzan nenien laguntzen bertakuei. Eta letrian urten zan, gero hona etorria musikia bai apur bat hori ataraten hasi, eta segi duen, abestitzen. Eta gero nazi, lehen esplikatu dutena. Nik abesti hori ezagutu nagoan txumbo gana serie batetik.
Bueno, abestitze ez, taldi ezagutu nagoen hortik. Beste abesti bat, talde horren beste abesti bat, eta gero hasi nintzen apur bat hori taldia apur bat ezagutzen, kontura. Eta entzun nagoen hori, nazi abesti hori, txumbo gamona, nik izan nagoen, hostia, mendik abesti bat urten bida, que pues salía algo muy guapo. Ganea gure rollo emonda, gure rollo makarra emonda, eta oso posi, urten danakin. Bai. Eta letra zuzena, zuk esan duzu moduen, eta, bueno, sin pelos en la lengua, no? Taldeak bat egin du martxan dagoen Spotify plataformaren kontrako boikotarekin. Eta hortaz, taldearen musika ez da bertan aurkituko. Dakigu moduen Spotifyk inbertsio handiz jakin jauz Israelen aldeko armamentistikan. Eta orduan guri justo diskua atarateko garai horrek harrapa gozkun polemika horretan, musika Spotifytik kendu, Spotify mantendu, atarako dan disko barriz Spotifyra igo edo ez igo edo zein. Eta egun baten lokalien elkartu ginen, berbaiteko, eta derabaki ginen ez igotia diskua, eta lehengo disko zarra bebai kentzia, bertatik kentzia. Baina ginen apur bat modu desberdin baten. Lehenengo igo ginen usteote singelak eta tara ginen zenak, egin zen igo, lehenengo Spotifyra. Simultaneamente Instagrametik bebai publikazio bat igo ginen, esaten egun batzutan egongo zela Spotify musikia, baina gero kenduko ginula, eta apur bat, jentiak ikusteko lehenengo Spotify nagoela, da gero por visibilizar un poco más. Eta guk euki ginen helburu izan zen lehenengo momentutik zentretia erabiltzaileen gana, eta erabiltzaileen gan presiño bat sortzia, erabiltzaileak bere kuotak paketan izteko eta beste alternatiba batzu topetako. Eta hori ikusita erabaki ginen apur bat pausu emotia eta kentzia. Ni seguridadek auki ginen zen, gure zalantzak eta dana, baina esan ginen, kenduko gara, nos subimos al carro y a ver qué pasa. Eta, pasau die batzuk eta ikusi dugu ez tala egon, espero ginen erantzun igual. Eta talde asko, bai, los quedábamos por hecho que se iban a quitar, igual ez da bekendu, baina, guk apur bat hori, txasko hori eraman dugu. Eta orduen hori, zelantzekin jarraitzen dugu, baina, gurien jarraitzen dugu, eta edozin talde bai animatzen dugu, momentu honetan garaiz dagoela kentzeko, eta erabiltzaile bai, Spotifytik kentzeko eta beste alternatiba batzuk topetako. Inguruko jente asko bai esaten ginen, esa inguruko jenteak, ez dakiz pues ya dará el paso, y tampoco así que así. Beti zenga konstiente bai, gudeko apur bat alkantzia, talde txikisa gaiela eta holan. Baina, momentu horretan egaki gendune pauso hori emotia, horret koherentiak izentaz gain bebai, ikusi gendurako, bebai zala, ez dakit, erabilgarria edo kasu honetan kentzia gure musika, apur bat erabiltzailean gan, presiño apur bat egiteko. Alternatiba gehiago badauz, plataforma moduen adibidezko buz o dauz pilo bat, eta gero bai fizikua, vinilua, lo de siempre, no? Guk beti badestu dugun lehenengo aukera, bai entzule moduen eta animo duguna bai hori talde moduen, entzuleak hori kontsumitzea. Hori, disko berria tarara CD-an bai, viniloan bai, vinilo deigarria naranja bai, diseinua polita bai. Pasaden abenduan eskaini zuen taldeak disko berriaren lehen emanaldia. Leporaino bete zen Elorrioko gaztetxean. Gure ideia zen, disko barriz hasi gaien nion, apur bat bi formatu mantentzia. Baterizia zaztia, baina gero akustikoen bai jarraitzia eta zozer, pengen egitea. Baina ikusi dugu formatu barria guain guapo dauela eta beste guztiaku, haintxe ez da errezabel, bestera gueltetia. Da parte tabernakin besteko enbeste denbora, orduen... Erabaki ginen eitxia kontzertu bat egien, da ia dauko guzbi, da zio guztatu gehiago zara.
disko aurkezpenea joan gendun, ordu bete eta laurden inguru, 16 kanta horrelako zer. Eta hori, izten dauzkun bitartian ordu bat eta laurden joten edo gehitxu hau, hori ingo dugu, aldogu zen kanta guztia joten. Disko berriko dana joten doguz eta disko sarretik alik eta gutxien kentzen. Bai, espero gendun, lagunak eta jentia hurbiltzea gaztetxera, baina, ostia, segiduen bukatu ziren sarrerak, baina lagunak aldezka, geratzen ziren baten bat, eta bai, super gustora. Egun boro bi, izan, egun oso politxa. Gu urduri egon ginen bai, eta igual apur bat hori, eskinen disfruta guztiz, nik pintxadara bajatu nintzen apur baten, da segiduen gaztetxera egon nintzen. Baina hori, kaskakuek egon ziren horre, kaskako lagunek Durangotik pintxetan, eta ambientu nahi eban, gero afaldu eta gaztetxera zuzenen. Eta gaztetxien sembrando kaos lehenengo, eta gero gu, hori aritu zen da moduen orduta alaren edo la jo ginen. Espero gendun ambiente oso ona egongo zala eta publikoak erantzungo ebala bai, baina nik ganean nire lehenengo kontzertu izan da bai aluzino geneban. Eta ikusten da ambiente hori mantendu iten dela bai, zehen dela gutxi bigarren kontzertu jo dugu Kinu gaztetxien eta kriston giroa egon da bai, eta holan jarraitzi bai. Bai, lehen bateria barik igual bai izala lasaitxu hau, jendia ezagun nahi animauta, apurtzu da bai, baina oinez, barrizaz, bateriagaz, jendia hau supergoien, ikusten zu kontzertu honetan akabesten, ez la hostia, ez ginen espero hori erantzuna, ez? Eta egon da oso guapo. Aurrera begira diskoa zuzenean jotzea dute helburu. Lagun giroan beti ere, whisky botila amaitu bitartean. Ontxe momentu honetan zuzenean aurkezten, bai, justo diskoa atara eta bi kontzertu emon doguz, oin arte gonga zuzenekoa ensaiatzen, eta ez sartu holan komposaketan, Bueno, pare bat abesti... Baina pare bat abesti bai, hori da. Txoser ideia beti dauz, Kontzertua jo, mozkortu, lagunekin egon eta hori helburua. Bai, ibiliko gaz eta netik, deitu ezkoen leku desberdinetatik, bai tabernak, bai txosnak, bai gaztetxiak, leku desberdinetan. Eta hori guztetea eguna guri, urbileko kontzertu egiten bat. Gaztetxe, taberna... Bai, esentzia hor dau eta gu jarraitxo guzteten berdinak. Ez dakit, egotzen ga whisky boti bategaz, da bakatzen ga un trabozkor, guretzako ez dakit. Da, ondo pasatzia, da jendia gustora gotia. Hasta que se acaba la botella, no bajamos. Frito de skis, la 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 la.